Emakumeek historiak erakutsitakoa baino presentzia handiagoa izan dute itsasoko lanetan. Saregileak, arrain saltzaileak, kontserba enpresetako langileak, batelariak. Lan horiei gehitu behar zitzaion etxeko kudeaketa eta familia zaintza. Horretaz gain, itsaskultura belaunaldiz belaunaldi transmititzea ere beraien ardura izan zen. Euskal Museoek itsasaldeko emakumeen eguneroko bizitza islatzen duten obra asko gordetzen dituzte. Arabako Arte Ederren Museoan Ignacio Díaz de Olanoren margolan badago, non 3 emakume agertzen diren arrantzaleak Mutrikuko portura noiz itzuliko zain. Bere ondoan, arraina garraiatzeko erabiltzen ziren saski handiak daude. Zalantzarik gabe, arrainaren salmenta izan zen zeregin nabarmenetako bat. Arraina itsasontzietan portura iristen zenean, emakumeak arduratzen ziren arraina biltzeaz ondoren merkaturatzeko. Produktuaren ezaugarriak zirela eta modu arin eta dinamikoan banatu behartzen. Horrela lan egiten zuten itsas munduan gehien ezagutzen diren emakumeek, sardina saltzaileak. Emakume horiek trebetasun estrategikoak zituzten beren lana optimizatzeko. Tratua eta pikardia erabiltzen zituzten preziorik onena lortzeko, bai generoaren erosketan, bai ondoren bezeroari saltzean. Saregileek arrantza aparailoa konpontzen zituzten eta sarea josten zituzten jakintza belaunaldiz belaunaldi transmititzen. Badira, hain ezagunak ez diren beste lanbide batzuk ere, hala nola batelariak eta zirgariak. Lehenengoek bidaiariak garraiatzen zituzten eta itsasontziei portura sartzen laguntzen zieten. Pasaiakoak izan ziren oso ezagunak. Zirgariek ontziak atoian eramaten zituzten soka batetik tiraka indar fisikoa erabiliz. Eta emakumeak arduratzen ziren lan horretaz, idiak baino merkeagoak zirelako. Eta kontserba enpresetako eskulana ere baziren, Inozencio Asartaren pinturak fabriketako lan baldintzak eta familia eta lana uztartzeko ahaleginak islatzen ditu, eta fabriketako hezetasun eta gazitasun giroa oso ondo hautematen du. Industria garapenak egitura ekonomiko eta produktiboak sakonki aldatu baditu ere, emakumeak funtsezkoak dira oraindik ere itsasoaren ekonomian, itsaski bilketan, arrain salmentan eta kontserba enpresen eskulanean.